Baina kontatu zian, hemenik behin, Gabriel Arestik irabazi zuela sari nazionala. Hosea liburuak egin uste dut eta herrirekin irabazi zuela, eta zeuden sari hori baten, eta antzegoen Fraga, eta garaiko ministroa eta bat. Eta esan ziola hau, nik uste dut egia dela. Batzutan horako gauzak leyenda urbano bihurtzen dira, eta haitzen dira, baina esan ziola Fraga, señor Aresti, escribe usted muy bien y tal, me gusta mucho su poesía, zu irakurriko ziurasti, baina zehoz esan behar izaten da bazkatzen zaudenean jendearekin. Eta esan zioen, ¿por qué no escribe usted en castellano? Porque así leería mucha más gente y tal. Eta Aresti izan zena, mire, señor Fraga, si quisiera que me leyera más gente, escribiría en chino. Porque los idiomas se aprenden y se utilizan. Bueno, erantzun bat zen, ezta? Zergatik euskaraz idazten dugun. Baina, erantzun pixkat estrafalarioa. Horunik pentsatzen, hasen itzen, eta batez ere galderak egiten. Galderak egiten. Eta galdera bat zen, zergatik dago euskara egoera honetan. Hori beste galdera datorkio. Zein egoeratan dago euskara? Eta nola iritsi da egoera honetara? Horrek ja behartzen zaitu diagnostiko bat egitera pixka bat, ez? Mediko batek bezala, koño. Hemen zerbait, gaitz bat badago hizkuntza honen inguruan, kontrako jarrerak badaude, ez zaigu uzten hizkuntza hau guk nahi haina erabiltzen, zabaltzen, eratzen, normalizatzen, normatibizatzen, daude beti, legeak, kontrako isunak, trabak, eta hori, hasen ditzen hola, galdezka, zergatik. Gogoratu nintzen baita ere, Japonen esaten duten atxotitz bat, edo omen da eta asko zentzen. Eta hau baino lehenago esan dizuet, duela hilabete edo nintzen Koldo Mitxelenan, hitzaldi hau ematen, eta hitzaldi hasi hortik euskal zale bat, Donostian oso ezaguna den, euskal zale bat etorri zen ere gana, eta esan zian hori, letuzuela liburua, eta oso ongi, eta bat. Baina esan zian, baina baizu zer ezatzen etako. Liburua, ongi, eta hor dago diagnostikoa, eta erabiltzen diren datuak, eta egiten dira irakurketa, ongi, hori ongi da, baina kostatu egiten da, hain kolonizatuak gaudela ikustea. Mina ematen du horrek, zein kolonizatuak gauden ikustea. Hau irakurri ondoren, ikusi uste izan zuen bezala. Eta esan nion, koño, bai, baina, bakizu japonez esaten duten, eta ari izan nion esaldietan, gaur hemen, zan egin zuen, eta diote, gustatzen bazaizu, gauzak diren bezalakoak dira. Edo, errealitatea den bezalakoa da. Ez bazaizu gustatzen, errealitatea den bezalakoa da. Alegi, errealitatea beti da den bezalakoa. Diagnostikoa da den bezalakoa. Zuri gustatu? Edo ez. Edo zuk edukina izan iritzi optimista bat, edo positibo bat, edo itxaropentsu bat, gauzei buruz, edo ez, korritan askotan ez dagoaz zer ikusirik zure sentimentuarekin. Errealitatea hau da. Eta hori, euskara zer da? Hortan hasi hortik, gustatzen zaila aipatzea George Orwellen beste esaldi bat, hau dira pixka liburu iratzen ondoren deskubritzen joan nintzenak, hemen jartzen du amaixek gezurra handi. Gerozti deskubritu, ez da amarra gezurra handi ere, iratzen ondoren. Pentsamentuak pentsatzen jarraitzen duelako. Gure liburua da, gure pentsamentuak momentu batean zekoan ahalmenaren isla, argazki bat. Gero, liburua hor geratzen da, estatiko, eta gure buruak jarraitzen du dinamiko izaten, eta gauza berriak pentsatzen. Igual iritsileke momentu batean, idatzitakoaren aurkakoak pentsatzera, urte batzuen ondoren ere, hori askoren gan, eta ikusi izan den fenomenoa da. Eta, George Orwellek esaten zuen, gauza bat guri oso ondo dagokigula uste udana, begien aurrean daukaguna ikusteak, etengabeko borroka eskatzen du. Begien aurrean dagoena ikusteak, etengabeko borroka eskatzen du, errealitatea ikusteak. Zergatik, dominazioa dagoenean, menpekotasuna dagoenean, eta menpekotasun hori arautua dagoenean, denboran mantendu denean,
mendeetan, mantendu denean, jaso dugunean, gure arbasoen gandik, gure aiton amonen gandik, gure gurasoen gandik, euskaraz ez idazteko esaten zizuten guraso horien gandik, atxagak esaten dugu. Aitak esan ziola, ze hizkuntzatan idazten de, Jose? Euskaraz baita, euskaraz, eta hola, decepzio zea bat jarri ziola, atxagari, aitak, ez da. Horren, jasotzen duzu hori, euskararen aurkako gutxiespen hori, txetik hasita, horreku guztietan barriatua dagoena, eta ja, ikusezin bilakatzen da, normala hori da. Antropologoek eta esaten dute, 20. mendean ibili direnak herri-zerri eta bar, men badugu bat horrela lanak egiten da dena eta gero igual dira, hortaz eta hain dizakea. Esan izan dute antropologoek, liburutarako irakurritu amatzuek, baten zirenean herrietan eta zaharrei, beraien euskararen berri galdetzen eta bar. Naiz eta gutxietxia izan haien hizkuntza, erdeinatua izan, zertako ez balio zuela, barneatu da, haiek ez zirela molestatzen, ez zedela aserre, naizik eta onartua, zeukatela, bere hizkuntza hori gauza txiki bat, gauza kaskar bat zela, ez deuz xamarra munduan ibiltzeko, edo zer gauzatan aurrera ateratzeko. Barneratua dagoen hori da ikusezina bilakatzen dena. Eta gure hizkuntzarekin ere, halako zerbait gertatzen da. Foucaultek esaten zuen, Foucault, filosofo frantsesak esaten zuen, garenak gara, gure aurka erabili den boterearen ondorioz. Alegia, guk garena gara, botere bat egon delako gure aurka eta horrek egin gaitugu orain garen euskaldun klaseak. Hizkuntza ere, horren ondorioz da, horrelakoa. Hizkuntza bati buruz ari garen eta zer da hizkuntza bat, ez? Hizkuntza ez da komunikazio tresna, soila bakarrik. Hizkuntza bat da, ni orain erabiltzen ari naizen soinu multzo hau, elkar ulertzera garamatzana, elkarrekin komunikatzera, elkarren lagun izatera, edo gizartean behintzat elkarrekin gaudela sinestaraztera edo pentsaraztea, ezta? Hizkuntza bat sortzen da bere garaian, edatzen da lurralde batean, eta lurralde horretan hizkuntza hori hitz egiten da. Lurralde horretako biztanleak sentitzen dira zerbaiten partaide. Hizkuntza bat, nortasun bat, lurralde bat, hor dauden ondasun ekonomiko batzuek, egitura sozial bat, herri bat sortzen da hizkuntza horren inguruan. Eta herri hori ez da beste hizkuntza bat daukan herria, ezberdina dira. Euskaldunak daude, bere muga territorialaren barruan, baina Aragoi ja ez da Euskal Herria. Izan liteke konkista baten bidez, baina ez da. Akitania ez da, Occitania ez da, Katalunia ez da, Leon ez da Euskal Herria. Hizkuntzak bereizten ditu. Herria sortzen da, eta prozesuak aurrera jarraitzen duenean, heldutasunaren bidean abiatzen denean, herri bat, batasun bat, erdiesten du. Batasun bat sortzen hasten da. Eta sortzen dira, gobernu egitura batzuek hasieran oso sinpleak izango direnak, gero eta komplikatuagoak bihurtzen joango direnak, gero eta sakonagoak izango direnak, eta gizartearen gero eta esparru handiagoak hartuko dituzten gobernu egitura. Alegia, egitura politiko bat ematen dio gizarte batek bere buruari. Zertarako da egitura politiko hori? Batez ere, beraien interesak defendatzeko, beraien identitatea defendatzeko, markatzeko mugak eta diferentziak beste gobernu antolaketa batzuen hendik, eta haien erasetatik defenditzeko. Gizateriaren historia delako herrien etengabeko borroka. Herri batzuk besteak zapaldu nahian, konkistatu nahian, edo ustiatu nahian, ekonomikoki, edo birrindu nahian, edo suntsitu nahian, etengabe, munduaren historia hori da. Eta horrela, batasunak ekartzen du politika
eta politika antolakuntza goren, politikak bere antolakuntza goren bat izaten du. Gaur estaduak ezagutzen ditugu, munduan dira 198 estadu, baina munduan diren herrialde guztiek ez dute estadu bana. Herrialde asko daude, estadu baten baita sartuak, aztiratuak, normalean beren gogoz kontra, normalean, prozesu historiko baten ondorioz. Bestela, nik egiten nuen beste galdera bazen, zergatik imperioek eta hauek konkistatzen dutenean lurralde bat, bere ganatzen dutenean Euskal Herria, edo Hego Amerika, edo Afrikako zandita, zergatik hori konkistatzen dutenean, zergatik ez dira konformatzen hango ekonomia kontrolatu, hango lehen gaiak ustiatu, hango urrea eta bat aprobetxatzeko daukatena ekarri eta utzi herri horri bizitzen bere hizkuntzan. Zergatik imperioak saiatzen dira eta saiatu dira baita ere hizkuntza birrintzen. Ez, ni nahi dut zuk nire hizkuntza hitz egitea, zuk menpekoa zara eta nik behartuko zaitut nire hizkuntza hitz egitera. Esportazio ekonomiko bat gauzatzeko ez zeukaten horren beharrik. Eta izan dira kaso batzuek, suntsipen linguistikorik gabeko esplotazio ekonomikoa garatu duten kasuak, ezta? Gutxi, baitira asko. Gehienak, joan dira baita ere, hizkuntza suntsitzera. Zergatik, gustatzen zait, aipatzea Jasmina Reza idazle frantsesak, esan zuen gauza bat, El País, egunkarian, bagoin dela urte bete, behar esaten zuen, ni frantsesa naiz, frantsesez hitz egiten, idazten dudalako. Eta galdetzen dio, aberria zer da, zuk idazten duzun hizkuntza hori da, aberria. Eta esaten dio Jasmina Reza. Bai, zenere kasuan ez dagoa nik beste aberririk. Nik hizkuntzari heldu behar izan diot, zeina bestalde, aberri haundi bat den. Hizkuntza aberri bezala, garrantzitsua da, lurralde batean hiru sagarrondo edukitzea baino. Identitate kontuetan, hizkuntzak territoriak baino garrantzi handiagoa dauka. Hizkuntza lehenesten du, identitate osagarri bezala. Idazle frantsesa batek, jatorriz ez da frantsesa, baina tira. Eta Frantziako beste poeta batek ere, Olivier Pi. Halako nire gurasoak ziren, Argeliako eta bar, baina bera Frantzian jaioa, baina etzen sentitzen oso frantses, ez Argelian ere, hola. Eta tipoak esaten du, aurretatik ia da, eta tipoak esaten du, paisen galdetzen zioten honi baita ere. Zuk esan duzu beti atzerritar sentitu zarela, zeure herrian, Frantzia, alegia. Eta tipoak esaten du, bueno, nire gurasoek sartu ziaten niri sentimentu hori, alegia atzerritar izateena. Gaur, pixka bat gustorago sentitzen naiz dena den, baino ez gehiegi. Bestalde, frantsesa sentitzen naiz ni oso sakonean, nire hizkuntza frantsesa delako. Tipoa dauka sentimentu ambivalente bat, Argeliakoa, Frantzia gaur egon zen, gerra gogor bat independentzen eta bar. Orduan dauka, amodio, gorroto, integrazio, marginazio sentimentuetan, baina frantsesa sentitzen naiz, soilik frantsesa delako, nire hizkuntza. Hau, gauza naturala da, horrela entzute, ez oso erraza ematen du. Baina hau esaten Euskal Herrian, ja ez gara ausartzen. Hemen, euskaldun bai, euskaldakina bai, baina, espainolez, kina ere bai, espainola ere, non hizkuntza da. Irak espainolak ere, euskal literaturaren barruan, frantsesa, hemen ja galdu dugu, gure egoeraren poderoz, galdu dugu identifikazio hori, ja gure hizkuntzaren bidez identifikatzea euskalduna zer den. Eta ja, zartu zaizkigu beste hizkuntza eta bat. Uzten zaitau pixka bat.
klarifikatzez. Euskararen nolabaiteko grafiko bat prestatu izuet. Mila urteko historia baten gisa, ezta. Euskararen historia da min baten historia. Euskararen min asko gintzaile, eta euskaldunei min asko gintzaile, mila urtetan zehar, eta hau ez da biktimismoa, zer, hau da, historiari errepaso bat ematea. Lehen aipamena edo idatzia ezagutzen duguna da, 1121 urteko edo, txura bera, lingua navarrorun edo deitzen zaionean dokumentu batean deitzen zaio euskarari lingua navarrorun, eta horrekin kantu bat egin zuten, eta horra ipatzen da, Nafarroako, ahaztu zait esatea, jakingo duzue, baina euskaldunaiek lortu zuten bere egitura politiko nagusia izan zen Nafarroako erresuma fundatzea. Hasieran Iruñako erresuma deitzen zen, eta Nafarroakoa, eta hor sartzen ziren gaur egun Euskal Herritzat daukagun territorio hori guztia zegoen Nafarroako erresumaren baitan, hasiera batean. Garaiatan, euskaldunek lortu zuten inguruko beste herrialde askok zeukaten maila politiko gorena. Erresuma baten baitan, nolabait unifikatzea, herri bat, mugak garbi markatzea, gutxi asko, mugak beti dantzan ibili dira, historian zehar. Baina gutxi asko markatzea, eta egitura administratiboa, eta legeak, eta bat. Orduan, garai hartan, euskara da baita ere, ustua izan den piramide baten historia. Piramide sozialak, gaitzuen, soziologoek eta erabiltzen dute gizarteko fenomenoak neurtzeko. Demografikoki eta linguistikoki ere, esan daiteke, garai hartan, nola mila urte, Euskal Herriaren piramide osoan zabalduta zegoela, hizkuntza hegemonikoa zen, garai hartan. Bakarrik, boterean dokumentuak eta latinez idazten ziren garai hartan, baina Nafarroako erresuma bezala, Parisko erresuma, eta Alemanian, eta Londresen, eta Gaztelako erresuman. Latinez egiten zen, latina zen hizkuntza kultua garai hartan, eta legediaren hizkuntza. Orduan, Nafarroan, esaten da, Nafarroako artxiboetan daudela 80.000 dokumentu, gehienak latinez, euskaraz apur batzuk, badaude, gutxi, hiruren edo, hola eta pixkatia ondoren egindakoak. Orduan, lehen mozketa, 1100 urtean egiten da, Gaztelak konkistatzen ditu 3 probintziak, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoa, zaten da 1100 urtean horiek bere ganatzen du eta Gaztelako koroaren menpera pasatzen dira. Eta hori ematen zaio lehenengo ebakia piramideari. Botereko, hizkuntza boterera iristeko, gaztelera ikasten hasi beharko da, hortik aurre. Boterea gazteleraz manejatuko da. Juntak, liburuan jasotzen dut, Gipuzkoako juntak eta egiten dute protesta, zanez, juntero izateko espainola jakin behar dela. Castellano, gareak. Espainola zizen Kalizko agorteetan, konstituzioak izan zuen, hizkuntza ofizial Espainian espainola da. Aurretik, castellano esaten zitzaile, gaztelera. Gaztela jakin beharko da, juntero izateko, Gipuzkoan, botere postua hartzeko. Eta, batzar nagusi horiek egiten dute protesta. Zergatik, Gipuzkoa osoa euskalduna izan da, postu horietan egoteko atzerriko hizkuntza bat ikasi behar den. Eta protesta egiten. Eta azten da euskara ezagazten. Irakorreko izkizuet pare bat. Aipamen, ni ustean zei beti, historia lari esan zutena eta adibidez, Estomez Lasa, historia egile erronkariarrak, idatzi zuen liburu bat, lo que no nos enseñaron. Eta hor, esaten du, berak aurkitu zituen izkribu batzuen arabera. Nafarroko konkista gertatu ondoren, 1512 ondoren, Nafarroa garaian
251 herritan euskara mintzatzen zela artian. 251 herritan euskara, eta erdara 58 bakarrik mintzatzen zen. Eta hau eta hau gehienak, denak ez esatearen elebidunak ziren. Alegia, euskara zen nagusi artean ere, konkista gertatu zenean. Eta beste historiadore batek, Rodrigo Ximenez de Rada, hau da, Alfonso zortzigarrenak egin zuen konkista, eta zan honen historiadorea. Eta konkista bat ematen denean, terrenora, doazen historialariek jasotzen dute terreno horretan ikusten dutena. Nolabait egia esaten dute. Gerora, denborarekin, hasten direia gezurrak asmatzen. Eta beraien konkista violentori eskutatu nahian, eta nolabait duindu nahian, eta lehundu nahian egin duten sarraskia. Orduan, fidagarrienak dira, hasiera bateko historiadore horiek esan dituztenak. Eta Ximenez de Radak esaten zuen, jadanik gaztelak hartu dituenean Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa, euskarak duen indarra, aipatzen du, esaten du, también en la Navarra, llamada de otra manera cántabra, que comúnmente decimos vascongada, hiru provincia de la cual era su natural y materna lengua, hizkuntza naturala zen. Eta Nafarroan ere bai, Menendez Pidalek 20. mendean esan zuen antxo jakintxoari buruz, quiso unificar un gran reino navarro, berak egin zuen batasun hori da, predominantemente vascón por su lengua. Reparte sus estados en los 4 hijos, dejando al primogénito García el solar de la dinastía, el antiguo reino de Navarra, usten dio, homogéneamente vascón por su lengua. Nafarroa zen homogéneamente vascón por su lengua. Hemen, Huescan, ezagutzen dugunez, hemen debekatzen da lehen aldiz euskara hitz egitea. Euskara izan da hizkuntza bat, 7 urtetan debekuak jaso dituena etengabe. Han eta hemen, ontara edo hartan, maila askotan eta eraskotan. Eta ezaguna den lehen dokumentua, nik behintzat ezagutzen duena, Huescako azokan, hau ere oso ezaguna da, Huescako azokan debekatzen da edikto bat, atera zuten, eta debekatzen da euskara hitz egitea, azokan euskaraz egitea, hartu emanak, salerosketak, euskararekin batera, baita ere hebreera, eta, zein bestea, beste hizkuntza, arabiera, musulmanak, fuera, arabiera, fuera, hebreera, juduak, fuera, euskara, euskaldunak, fuera. Horren atzean dagoia, erlijio kristauaren nagusitu nahi bat, eta nahi du erlijio hori ezarri, eta erlijio horren hizkuntza, nahi izango da, latina, hola, baina gero latinetik sortu diren erromantzi horiek. Eta nola, beste erlijio batzuen defendatzaile diren hizkuntzak, eta euskara ere, baztertzen da, baita ere, arazo sozioekonomikoengatik, eta debekatzen da, eta debeko honek irango ditu mende. Debeko hau, berritzen da, eta badago, debeko honen azken ediktu edo dago, azken aldiz ematen daian, 16. mendean edandik, 300 urtera edo, honek jarraitzen du, debeko honek. Eta ja, 300 urtera edo ja bukatzen da, debeko hori bukatzen da, zergatik, baina ez da holako euskaldunik Huescan, ja, desagertu dute euskara hortik, eta ez dago edikto bakarrik. Euskaraz hitz egiteko inor, Huescan, ez duelako inor hitz egiten, ja. Lortu dute desterratzea. Horren izaten jo, eta zergatik? Zelen esaten da ere baita askotan, bai, euskara, espainola, hemen konbibentzian daude, elkarrekin bizi dira hizkuntza hauek, eta frantsesa ere bai, ez ahazten zaigu, esatea, frantzetan. Konbientzia eta nik izate jo, nola da posible konbientzia eta bi hizkuntzaiek? Euskararen aurka egon da debeku pila bat, mendetan, eta oraindik ere, zailtasuna daude, udaletxetan, eta aurki jok sartu ditu, 500 legiti baino gehiago, udaletxen aurka eta bazkar baina ere, ikusten ditugu etengabe egunkaritan. Euskararen aurkako, elegiteak, protesuak, ezak, eta espainolaren aurka ez da egon debekurik, hemen inoiz.
dago debeku bakar bat, espainolen aurka, Euskal Herrian. Eta ezagutzen. Eta nola posible hizkuntza horiek egotea modu natural batean eta elkar bizitza egotetar, hori gezurra da. Gezurra, bat debekatu baldin bada. Halako gortasunakin, eta beste aurka ez da egon debeku egiten zer, hor dagoena da, hizkuntzen arteko desoreka bat. Eta hor dago, hizkuntza horiek atzean daukaten boterearen arteko desoreka bat. Azken batean, hizkuntzak bidea egiten du, edo ez, atzean daukan boterearen arabera, botere handia daukanak, bidea handia egingo du. Botere txikia daukanak, egon menderatu izan denak, atzean geratuko da. Horren, Euskara zer da? Euskara da, piramidetik desagertzen dijoan, hizkuntza bat. Nafarroako erresuma, ja, konkista nagusia hau ezagutzen dugu. Horrein, Nafarroa dutzen duen hori ja, konkistatu zenekoa, 1500 eta 12. urtean. Hemen ja gertatzen da bi piramide daudela Euskal Herrian. Bata da, autonomia erkidegoko hau, eta honek jarraitzen du nahiko betea, ze hasieran boterea konformatzen da, botere gunea gartzea egin bakarrik, eta usten du, jendeak jarraitu izala, piramideen azpian jendeak jarraitu izala hizkuntzarekin. Eta Nafarroako piramide, eta ja azten dira bereizten, egoera linguistikoa bereizten azten da. Hiru probintzietakoa, eta Nafarroakoa bajatzen da esente, konkistan ondoren, horrengo urte eta hola, ja, bajatzen da esente. Zergatik bajatzen da esente? Hemen, gertatzen da lehen migrazio, gertatu zen, esan diate presente historikoak euskaraz ez duela ondo ematen. Gertatu zen lehenengo migrazio fuerte, Euskal Herrian izan dira lau migrazio, edo movimentu demografiko, edo kolonizazio, nahi duzuen bezala esan. Fuerteak izan dira lau, eta lehenengo izan zen konkista ondoren. Konkista ondoren, entziklopedia da behitzen bauzue, agertzen da, Koreiako herrian, laukoiztu egin zela demografia. Konkista ondoren. Zein nola laukoiztu zen. Kanpotik, etorri zirilako konkistatzaileekin. Personak, eta ze persona etorri ziren? Militarrak, paizak, eta gaztelan lurri gehitzak baten nekazariak, etorri ziren, eta Nafarroako lur asko, konkistan aurre egindako jende horrek, edo iesi egin zuen, asko garbitu egin zituzten, konkistan lurgabetu zituzten, eta haien lurrak emazitzaizkien gaztelako nekazari eta militarrak laukoiztu egitzen. Horru, laukoizten denean, hizkuntza ere ordezkatu egiten da. Kanpotik datozenak kastelianoa hitz egiten dute. Eta nola nagusitu egin diren, ez dute euskara ikasten. Baizik da, alderantziz, kastelianoa ikasa hasiko diote, bere mentekoei. Horretarako balio du indarrak eta politikak. Horrun, mentekoek, honek dakar oso fenomeno gogorra, oso latza hizkuntza batentzat, eta gaur eguneraino izten dena, eta gertatzen dira dioza, eta baina aurkituko eta hemen. Batetik, jendeak kanpoko hizkuntza ikasi beharra izango du. Zertako? Dirua irabazteko balioko diolako. Gizartean, piramide sozialean gora egiteko, hizkuntza hori beharko, hizkuntza hori gabe. Ez du hobetuko, inoiz bere egoera sozioekonomikoa. Eta horrela hasten da baita ere, legedi berria ezagutzen, eta legedia bete arazteko legeak ulertu behar dituzte. Eta bihurtzen da, dominazioa legeztatzeko die bat. Eta gero, konparazioz, guk nola beti, konparazioz bizituen gauzak, hainbeste balio edo hizkuntza ikasten hasten zarenean, horren ondoan, zure lehengo hizkuntza txiki geratzen da, behian geratzen da, nola ez zertarako balio ez duen, bihurtzen da, etxerako eta gauza bat. Prozesori gertatzen da. Eta halako konkista batek ordezkapen instituzionala dakar, ordezkapen demografikoa eta ordezkapen linguistikoa. Eta horrek sortzen du menderatua izan diren biztanle horiengan, sortzen ditu bost ezaugarri eta gaur egun detektatzen oso erraza direnak guregan. Konplexuak sortzen ditu, sortzen du lotsa, sortzen du autogorrotua, autogorrotua handia, bizi gara,
sortzen du autoerrepresioa, eta sortzen du autoestimua pikutara joaten dala, ezta? Azken batean, pauso hauek uste dira dominazioa barneratzeko modu bat. Autoerrepresioa zer da? Ja, kanpoko norbaitek ez dizunan esan behar, zer ez dezun egin behar. Zuk ja oso ondo dakizu, zer ez dezun egin behar. Eta ez dezun egin behar da, euskaraz idatzi, euskaraz hitz egin, ospitalera joan eta euskaraz hasi hitz egiten sarrerakoari, ez dakilako, ertzaina kontrolian euskaraz hasi, esango zutelako, mira, no hablo euskera, y si quieres que venga uno que sabe euskera, tendrás que esperar 1 hora y media así, porque va a venir desde Otxandiano. Eta esatezu, bueno, este te ona ior dut erdi, eta bueno, venga, lo hacemos ya, en castellano, ya, está, me voy. Zane, ja, badakizuzu, barruan zer zuen egin behar. Ni Donostia joaten naiz, hau egin dut, proba empiriko bat, etxetik atera eta Donostiara gunta egiteko neuzkanik hainba gauza. Eta zintzen euskaraz egiten. Eta 6. intentoan, 6. egine aldean, lortu nuen norbaitek niri euskaraz erantzutea. 6. Lehenengo, geratu nintzen aginan, gasunidean, zan nahi zu, mesedez, no, como esto, bueno. Gero, bankora jo nintzen, diru sarre bat egitea, eta han ere behar dizu, ben egin nahi nuke, no, perdona, no, eta jo nintzen optika batera, begiak zehatza, kaixo, zean, begiak, no, perdona, no, eta hola, periko erostea izu, badaukazu, perdona, no, hola. Bueno, 6. taberna batean, erantzuntzian kamareroak ebaki eskatu nionen, bai, berehala. Orantxateako izut. 6. Horren, hizkuntzan ze gertatzen da, hizkuntza gauza alua da. Hizkuntza ez da zure eskubide bat. Hizkuntza eskubide izateko behar zu interlokutore bat eduki aurrean. Hoi aputa da. Libre noski, libre zarela, Dublinen euskara hitz egiteko libre zara, noski hitz egituzte espetxean zartuko. Ez dizu lortuko komunikatzerik, inok ez dizu lertuko. Parisen ere ez. Okarrena da, zure herrian, gertatzea hori, euskara hitz egitea eta inok ez ulertzea. Horren, hizkuntzari buruz ari garenean, ez da hizkuntza bakarrik, ez naiz ni. Ez gara bi bestea dago, interlokuzio badago. Interlokuzioa baldima da, espainol iztun elebakarra, ez da posible gure artean harremanik. Harreman posible bakarra zuk espainolez hastea. Edo bestela, sortzea legedi bat, espainol hori behartuko duena euskara hitz egitera, edo sortzea koertzio sare bat gizarteko, gero eta alor gehienetan sentiaraziko diona espainolistun horri ezin duela manejatu euskaraz, hemengo leku askotan, tabar. Ni hori beste gotu da, hizkuntzak, hori da hizkuntza dauka zera. Horren, ni piramidaz gau. 2006 den urtean, Nafarroako erresuma iparraldean zegoen, simbolikoki bada ere, antze du Nafarro erregea, baina ja Frantziako parlamentuan ja desegitzuen baita ere Nafarroako kortea. Eta ja desagertzen da azken ondarrak, eta adun sortzen dira 3 piramide. 3 piramide. Gure 3 provintzia hauena, Nafarroa eta jo iparraldearen egoera, eta iparraldearen egoera, ez ginen jarri izasleatz gauza, baina hori esan zen, hola, zegoela. Piramide, horrela, mantentzen da. Gero, urte batzutan horrela, hasiera batean ematen den lehenengo estokada, lehenengo aizkorak ematen zaio piramiden galdurak, baina gero transformazio politikoa dator, 18. mendean, 19 bai zuen Nafarroako iraultza, eta Europako beste estatua eta jazten dira estatu moderno bihurtzen, modernizatzen, eta pixka bat gaur egun zautzen ditugun egitura hori hartzen dute garraitzu hortan, batzu lehenago, ez da beranduago. Eta hemen ja, estatu modernoa edatzen denean, hemen ja, edatzen da ideia, eta da, estatu bat, hizkuntza bat, bandera bat, himno bat, ejerzito bat, dena bat, uniformizazio erabatekoa. Eta mendean dauden lurraldeen
integrazioa, asimilazioa. Eta orduan, hemen jartzen da martxan, tan dezan ja, piramide hor, oainik ere are, beherago Euskararen presentzia barreneratuko duen beste kanpaina gogor bat, eta hau kanpaina hau estrategikoa dira. Eta kanpaina hauek antolatua daude. Nafarroan oso ezaguna da AB Gregoire. Revoluzio garaian esan zuena, bueno, Frantzian, frantsesa ez den beste hizkuntza guztiak, desager daitezela. Txosten bat egin zuen, hango asamblean aurkeztu zuen, eta bat, txosten hori lege bihurtu zen. Eskolan frantsesa bakarrik, eta politikan frantsesa bakarrik. Horrez izan, eta Euskal Zaidorren imitazioz edo, Espainian dare, hasi ziren. Carlos Hirugarrena eta hasi ziren esaten, bueno, que se extingan todos los idiomas, que no sean tal cual. Oso ezaguna da Carlos Bigarrenaren txostena. Hego Amerikako hizkuntzai buruz idatzi zuena, dekretu bat, eta esaten du, que se extingan los distintos idiomas que se usan en los dominios americanos. Y solo sabe castellano, como está mandado por repetidas leyes, cédulas y órdenes. Que se extingan, ja ez dira errespetatzen ere hizkuntza, bueno, euki ditzatela bera hizkuntzak. Ez. Eta, gero ja, Cadizen ja ezartzen da, ja, el único idioma nacional y oficial es la lengua española. Eta kuriosoa da, porque el Paisen etorri da, duela bi aste etorri el Paisen castellanoari buruzko reportaje luze bat, castellano, el español, un idioma mundu guztian, eta tal cual, eta galdera egiten du, kazetariak esaten du, el español fue impuesto en América. Eta erantzun egiten du galderari, ez? Eta, bueno, ez du esaten imposatu esaten du, ama, 8. mendean, Carlos Hirugarrena honen ondorengoak, Carlos Hirugarrenarekin debekatzen dira hizkuntza autortonoak, eta dekretuz derrigortzen da espainola. Eta, klaro, ematen den arrazoia oso barregarria da. Esaten du, ezki orduan pentsatu zuten, errazagoa zela gaztelera erakustea eundaka edo milioika personei, ara zijoazen misioneroek bertako hizkuntzak ikastea baino. Ematen du, esplikazioa. Eta bat duela hilabete, periodista espainol serio batek, egunkari serio baten ematen duen argumentua. Espainola, defendatzeko. Errazagoa da milioika persone irakustea hizkuntza bat, 500 misioneroek, hango kitxua eta aimara eta ez da, goxe hizkuntza ikastea baino. Zaten du. Hala argumento bat, argumento bat. Bueno, eta bajatzen bat, gol, 19. mendean, hemen jarriko du ja 20. mende. 19. mendean, prozesua bere lan egiten hasi da, eta 19. mendean gertatzen da bigarren migrazio basatia, koderrian, Bizkaira, industrializazioa deitzen den kontu horrekin, bigarren erdialdetik aurrera, sekula jendetzator Bizkaira. Adibidez, konparatzeko Bilbo. 19. mende erdialdean edo Bilbo zen herri txiki bat, 18.000 biztanle zeuzkan. Eta 40 urte ondoren, 90.000 biztanle dauzka Bilbok. Eta pasada 18.000-tik, hauek gehienak euskaldunak ziren, 90.000 eukitzera 40 urtetan. Bilbo, Bizkaia, zonalde hori. Alega, boskoiztu egin da biztanleen kopuruak. Eta hauek, denek espainola hitz egiten dute, noski. Orduan, nola ez da hizkuntza bat desagertuko boskoizten baldin bada datozen biztanleen kopuruak. Hau da, konparazio bateak, Norvegian bizbira 5 milioi Norvegian sartuko bagenitu 20 milioi Rusia. Edo 20 milioi Aleman. 20 urtetan. Norvegiera jundatik utara. Galdu datiko. Horako, prozesu batekin. Gaur egun Europa migrazioek sekulako garrantzia daukate, ezta? Eta ari dira traba jartzen, mugetan, legean, eta bat. Eta onartzen dute oso etorkin kopuru txikia. Bakarrik ekonomiak funtzionar ezan behar duten kopuru hori. Eta etorkinik gehiena daukan nazioa, Europan, da Suitza. Eta bakizu ze porcentaje daukan?
25%. Etorkina, Suitzak. Eta hori da, ikaragarri, Alemanian dira 18, 18, Frantzian 14, Espainian 9, 9, ez dira. Eta hala ere izututa da biltza Europako nazioak kopuru txiki horiekin. Prentsa, Euskal Herriak boskoiztu, Bizkaia biltza boskoiztu egintzen populazio hori. Gero, 20. mendean izan zen 3. migrazio gogorra, Gipuzkoa eta Bizkaira, gerra ondoren, etorri zirenean, etorkiak, gaur egun hemen ikusten ditu asko eta asko, hor ere milaka daturik ez daukata, ez da hor daude datuak baina, hor etorri zen beste migrazio ikanarri bat, eta azken migrazio gogorra iparraldean izan da. Iparraldean, 20. mende bukaeran eta ja mende honen hasierako urte hauetan, estadistikek diote, eta hau estadistika da, 75% kanpokoa dela. Iparraldean, bizi direnen 75% frantsesak dira. Frantzitik, Paris ingurukoak gehienak, Frantzitik, etorri direnak. Edo Baionako portura lanera, edo bestela, oporrak pasatzera, edo jubilatuak etxea erosi dutenak hor. Etxea erosi dituzte, eta hor bizi dira, edo horra datoz dudan, tabar. Berriro, Suitzan, Europako tope daukan herrian, 25% bakarrik, konparatzeko esan dizuet, iparraldean 75%. Orduan, hizkuntza batek problema ikaragarriak eduki behar ditu. Naizta nahi ez horrelako movimentu migratorioekin. Hemengo arazoa da, hemen ez dela egon botere propio bat, hauei euskara erakusteko. Geneukan eskolari, geneukan legeri, geneukan koertzio sistemari ezer, hauek euskaratzeko. Orduan, euskara junda ekinbide politikoatik eta migrazioaren ondorioz ere euskara joan da piramidetik desagertzen. Eta gehiago, emango izkizuet beste hiruzpalau datu. 19. mendekoa, dira hauek Gipuzkoan, datu hau ira Donostia errezutenekoa, 1813, duela 2 urte izan zen hori, eta hor atea ziren datuak, eta esaten zen, urte hartan, alaia duela 100 urte, Gipuzkoan 96 zela euskalduna, 16, osea, praktikamente, Geuna, hoi Gipuzkoan. Duela 100 urte. Gipuzkoako piramidea, zegoen, hola, nahiko betia. 4 mende lehenago zegoen bezala zegoen, Gipuzkoako biztan lehen piramidea. 80, Donostin, 180 euskaldun elebakarra. Omentzen, Donosti errezenean. 80. Gaur egun, 100 urten ondoren, Donostin eta Dasia dekoren arabera, Donostin euskara ezagutzen dutenak, 140 dira. Ezagutzen dutenak, gero erabiltzen dutenak, horren erdia izango dira, edo erdiaren erdia. 13, 140. Gipuzkoan piramidea, bete xamara zegoena, hemen, 100 urte ondoren, piramide hori, mosto ekara. Bilbo inguruko esan dizuet, Nafarroan, 19. mendean, 120 bakarrik nintzo zen euskaraz. Ja, nola Nafarroan lehenago izan zen, kolonizazio migrazio hau, populazioen ordezkapenak lehenago izan zen, euskararen berakada ere, 19. mendean, Nafarroan ja oso, 120 dago. Ja, egin du eragina, honek, Nafarroan. Iparraldean, urte horietan, iparraldean, 165 mintzo zen euskaraz. Eta gaur egun, 110 bakarri mintzo da iparraldean. Beraz, egin du, eragina. Politikak eta Frantziako hezkuntza sistema, eta bat.
asko laburtuz eta asko simplifikatuz, pixka bat hizkuntza baten entekapenaren historia. Eta entekapen hau izan da ekinbide politikoa, lege ekinbidea, desagertzeko empeño batik. Alegia, ez da izan euskaldunok, ez dugulako gure hizkuntza maite izan, edo euskaldunok gure hizkuntzak ez zuelako balio garai hontan zegoen maila intelektuala jasotzeko eta ez da izan hizkuntzaren minusbalia bat zegoelako. Zanda, prozesu historiko baten ondorio. Esaten dena, eta orain zer egin behar, orain hizkuntzak problema handia dauka, ezagun orain euskara ezagutzen dutenak eta ez dakiz ze porcentaje diren. Hitz egiten dutenak ehuneko 11, omen dira, 11-tik 11-ara jaitsi zen, hiztunen proporzioa. Ezagutzen dutenak gehiago dira, ez da, horre ere sortu da beste arazo bat, noski. Ezagutzen dutenek, ez duten praktikatu. Hor ere, niri itzai gustatzen gure buruari kulpa botatzea. Esaten dena gazteek ez dut erabiltzen, dakiten askok ez dut erabiltzen. Ematen du eurak ari diela hotzikerian, hizkuntzak eta bar. Da, baita ere, neure handi batean ez dutelako aurkitzen hizkuntza hori erabiltzeko aukera, lekua. Hizkuntza horren bidez, bizitza alor guztietan, garapen bat, hizkuntzarena eta beraien personarena. Orduan, betatzen dena da, eman ezagun euskara, hemen dagoela, baina piramidea ez dago utzik, gauza arazoak ere esaten zuen. Kontua ez da, euskara mantentzea kontua da botellak zulado esaten nola zen, esaten zuen. Problema ez da botella erdi utxa edo erdi betea ikustea. Problema da botella zulua daukala, eta galtzen ari dela. Ura. Euskara daukala da, hemen dago, piramiden barrenean, baina piramiden beste guztia beteta dago. Hau dena betea dago. Betea dago, eta hemen zein dago, hemen dago espainola eta hemen dago frantzesa. Betea dago. Orduan, ez du espaziorik gora egiteko. Orduan, zer gertatzen da, planteatzen denean, baina zer egin, hizkuntza bat nola edatu, nola zabaldu, nola normalizatu da bat. Ez da tokirik. Zer egin behar da, hizkuntza hauekin, hizkuntza horiek sostengatzen dituzten botere gune horiekin akordio bat zeinetan utziko diguten gure hizkuntza kokatzen edo nola egin borroka hiztun hauen kontra eta hiztun hauek atzean daukaten legedi eta privilegio eta erraztasun eta telebistakate eta aldizkari eta zea guzti horrek aurka. Nola aurkitu lekua? Hori daukan problema ondian. Eta azken batean, gauza guztia bezala botere problema baten aurrean geratzen da. Ze gainera, guk hemen autonomia erkidegoan daukagun gure parlamento honek erabakitzen dituen legeak, lege horiek gero goian mozten baditu, Madrileko auzitegiek eta hango gobernu eta hauek gerarazten badituzten, ez daukagu ez da legearen indarraren bermerik ere. Pixka bat, nik uste hemen bukatzen hasiko naiz, hizkuntza, hemen apuntatu duten gaur hona etortzeko. Interesgarria iruditzen zait, hemen daukadan elkarrizketa bat. Katalan batena, katalana gauza interesanteak izaten dituzte hizkuntzari buruz ere Victor Alexandre deitzen da. Katalan dago, idatzi izan du Garan eta lekutan eta bat. Eta, honek erantzuten dio, nik liburuan bezala zea ez da, Katalunian, honako politikoetek esan du, hori ez dala inposatu behar, katalana, ez delako egin behar, gaztelerak gurekin egin duena, oain ez delako egin behar. Ez dugulako boto egin behar hori gaztelerarekin, espainolarekin. Eta Victor Alexandre erantzuten dio eta esaten dio,
baina nork nahi du hori, nik hori ez diotin hori. Entzun, iruditzen zait horiek direla oso gogo eta gutxi egin duen persona baten hitza. Ahazten bai du, Espainiaren atakeak hizkuntza katalanari ez direla Espainian gertatu, baizik eta herrialde katalanetan. Alegia, gure etxean izan da, gure etxean Espainiak inposatu du, espainola eta katalana marginatu, gure etxean. Katalunia noski ez da joango Espainiara ezer inposatzera. Gu ez daukagu inongo eragozpenik, Espainian hizkuntza ofiziala izan dadin. Baina neurri berean, Kataluniak, Katalunian, hizkuntza ofiziala izan beharko du. Eta pixka bat, desmontatzen du inposizioaren kontua esan ez, inposizioa beti dela, zure lurraldetik kanpo egiten den gauza bat. Zure lurraldeko hizkuntza edatu, normalizatu eta ezarri nahia, inoiz ez da inposizio izango. Guri itengabe hori leporatzen digute, eta ez zaio erantzuten horri. Nik ez dieten zuten gure politikoei, pila bat bain mitinean. Ez dieten zuten horri kontra egiten, inposizioaren ideia hori, ez dute desmontatzen ideia. Eta ideiak dira oso artilugio arriskutsuak. Gizarte batean funtzionatzen hasten direnean ideiak, ez badira ideia horiek desaktibatzen, eta esatea ez, begira hori ez da horrela, hori honek da. Jarretu ditut bere bidea egiten, eta gero idea horiek dira, zeuri eragozten dizutenak, euskararen alde indar bilagorekin egitea lana. Eta hori politiko asko eta ikusten zaio, elkarrizketetan eta esaten dute. Bai, euskara, baina, inposiziorik gabe, desorekarik sortu gabe, nola esaten dute, fraktura sozial, haustura sozialik sortu gabe. Sumatzen zaie, eta orduan, zan nahi dute, ideian mundua ere oso kontuz landu beharrekoa da, eta hor lan asko egin beharreko esparru bat dago ideian munduan. Eta aipatzen du Victor Alexander ideia bat, liburu bat dago, cautividad inadvertida, ditzen da liburu, la cautividad inadvertida. Eta hau da Jordi Salasen liburu bat, zaten duzun dagoela, esaten du zerren cautividad inadvertida. Hori, ohar gabeko menpekotasuna edo itzuliko duke, bote prontuan. Eta esaten du, barneratua daukagun morrontza bat dela hori, antzematen ez duguna. Eta horrek garamatzan ahaztera, oinarrizkoak diren gauza batzuen disfrutea, hori nahazten dugu askatasunarekin. Eta esaten du, badiote Frankon garaitik asko aurreatu dela hizkuntza eta bar, eta esaten bai, hombre bai, diferentzia handia dago, zubi baten azpian lo egin, edo alberge batean lo egin, diferentzia dago. Baina, horrek ez dio marginalidadea kentzen, alberge batean, lo egitea ere beste 20 lagunekin batean, hori ere gauza marginal bat da. Eta gero, zaten du, espainolaren koofizialtasuna, Kataluniaz ari da, eta han hori aipatzen dute, hango politikoa bertzak asko ere, espainolaren koofizialtasunak bihurtuko du Katalunia independentean, bihurtuko du katalana adornoa edo, ornamental adorno edo, adornoko hizkuntza bat, bat ere beharrezko izango ez dena. Ezaten du, kezkagarria da politiko soberanisten erantzuna izatea, espainolak eskubideak daukala, eta katalanak obligazioak. Espainolak eskubidea daukala, inposatzeko, katalanaren gainetik, eta katalanak obligazioa daukala, inposizio hori errespetatzeko. Bene izaten zaigu, errespetatu behar da. Fraktura sozialik ezatu ez dadin, kauzer errespetatu behar da. Espainolez hitz egiten dugun horiek errespetatu behar dira. Esaten du, cautividad inadvertida, ohargabeko menpekotasun honen sindromea daukagu. Obeditu inorrez zauritzeko, eta isildu
inorez molestatzeko. Hau irakurtzen nuenean, nik kontuatzen nintzen Euskal Herrian askotan antzeko jarerak zaten ditugula. Eta bukatzeko, irakurriko izuet Gema Sanguinesen testu txikiak, txiki bat, ditzen baldin ez hemen, papela. Gauza asko zituen. Gema Sanguinesek ezaren zera buruz esan duziote. Ez esan duziote buruz gutxura era. Gema Sanguines da hizkuntzalari bat. Eta esaten du hizkuntza bat bere herrian hitz egitea derrigorrezkoa izan behar duela. Eta beretzat, euskara ikastea, jakitea itzitea Euskal Herrian derrigorrezkoa izan behar duela. Eta beste hizkuntzak jakitea izango da ona, izango da merituzko gauza bat, izango da ohorezkoa, baina alderantziz inoiz ez. Eta ezin dugula ohitu alderantzizkoa ontzat ematen. Alegia, espainola jakitea derrigorrezkoa, ezinbestekoa, eta euskara jakitea meritua, txalogarria, ohoregarria, begira, euskaraz daki mediku bat ezagutu du. Sekulako meritua ez, alako gauza bidesgarri bat bezala. Ez, horrela egon arren, egoera gaur egun hemen, ez dugula ohitu behar hori ontzat ematen. Eta gure mezuetan ere, hau hitz egiten dituen gauza hitz egiten dut moduan eta abar ere hori nabarmendu behar dugula pixka. Detaile bat aipatu nahi nizuen, bukatzeko, eskema naraso niri. Hemen gertatzen da, haustura. Guri leporatzen diguten haustura soziala, haustura esaten da, independentzia hautsiko du, lurraldea, haustura. Hemen, gure herriaren haustura hemen gertatzen da. Nolabait, 16. mendea da, maila askotako modernizazio baten mendea. Eta hemen hasten dira, estatuak hobeto funtzionatzen eta gramatikak ateratzen. Hizkuntzen lehenengo 16. mendera arte ez dago gramatikarik, latinena igual ongo da. Hemen hasten dira, gaur egun munduan indartsua diren hizkuntza guztiak gramatikak egiten hasten dira 16. mendean. Espainolarena da oso ezaguna, Nebrijak egin zuena, baina Frantzian ere hasten dira, eta inglesara eta bar. Nolabait, hizkuntza normalizatzen, hizkuntza normatibizatzen, eta hizkuntza hori ikasteko tresnak ematen ditu estatuak. Eta orduan, justu hizkuntzen gramatika eta hizkuntzen modernizazioa nolabait estandarizazio bat esan dezagun, euskara batuak izan duen hemen 25 urte, hizkuntza horiek eta duela 80 mende. Hasi ziren garaian, orduan izan zen Nafarroaren konkista, eta hori bertan bera geratu zen. Imprenta ere, urte hauetan asmatu zen, imprenta sekuloa inventua hizkuntzak zabaltzeko. Liburuak txurrak bezala egita posible egiten duen makina bat, lehen eskuz egin hartziren. Baina baina makina baten liburuak hizkuntza zabaltzeko sekuloa gora dela. Eta imprenta, hasi zen garaian, egin duen hor bilaketa bat interneten eta aurkitu nuen euskara nahiko ongi kokatua zegoela. Euskara baino lehen, 29 hizkuntza zeuden liburuak atea zituzten, 29 hizkuntzak, liburuak. Eta gero euskaraz atea zen liburua, 1500 bakizu etxeparena. Eta euskararen ondoren etorriko dira beste 27 hizkuntza edo gehiago. Imprenta martxan jarri zenean, euskara nahiko ongi kokatua zegoen. Esan dezagun, Championsen herrialdean zegoela. Ligaren lehen mailan zegoen, eta ligaren herrialdean zegoen. Etzen txapelduna baina etzen bukaren, herrialdean zegoen. Botere politikoa galdu zuenean, Nafarroa babesa galdu zuenean, hori dena bukatu zen.
Kuriosoa da esaten dena, euskaldun ez gara izan inoiz gure kultura gordezaleak eta gure liburuak beti oain aurkitu dute bat, Danimarkan euskal liburu bat, Danimarkan aurkitu dute zeko ez genuen kariñorik izaten gure liburua gordetzeko. Hoi gezurra da, liburua bordelen atera zen, Danimarkan aurkitu dutena. Eta Etxeparena ere bai, uste bordelen atera zutela. Hanik aldera egin duen, joño, zergatik euskal liburuak bordelen ateratzen ziren? Zergatik euskal liburuak ez dira Euskal Herrian ateratzen? Claro, ja ez genekolako aginte propiorik hemen. Beste nazio bat genekolako eta nazio horreta ebekatu egiten zigulako gure liburuak ateratzea. Eta bordelen atera genituen, eta isilpean, eta eskutuan. Pasa. Horregatik hori guk, gure liburu gutxi gorde ditugu, ez digutelako utzi, gordetzen. Baina ez gu, hain pasapistiak ginelako, non gure liburuak ostikoz jota Danimarkara bidatzen genituen. Zane dut, sartuak daude, ideia oker asko, eta ideia horiek, ideia guzti horiek, gu jartzen gaituzte beti, astakilotzak, edo gure kulturaren erdeinu zaletzak, eta ez dugu maite, eta ez gara maite, eta bat. Poesia hori idatzi zuenan Hartzek, nik orduan egin galdera eta liburu hortu zutu zen. Hartzek idatzi zuenan, hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek hitz egiten ez dutelako. Dakitenek, ez dakitenek ikasten ez dutelako. Dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Zarion, joño Hartze, harki. Eta zergatik usten diote hitz egitea, dakitenek, egin duen galdera. Hizkuntza galtzen da, dakitenek ez dutelako hitz egiten. Eta zergatik usten diote hitz egitea dakitenek. Nik ez dut ezagutzen inor, berri hizkuntza hitz egiteari usten dionik. Modu normal non autorotean. Frantses batek ez dio uko egiten frantsesari inoiz. Aleman batek ez dio alemanari uko egiten. Eta polakoak hitz egiten du. Eta italianoak, emigranteak, Nueva Yorken, italianoa hitz egiten du. Ego inglesa ikasiko dugal badu. Etzaio usten, modu, alegia, ez baldin badago, presio eta indarraren erabilera politiko bat, eta presio sozioekonomiko bat, eta soziolaborala ez baldin badago hizkuntza baten aurka, ez zaio hizkuntza bat hitz egiteari guzten. Orduan galdera egin behar da, zergatik joan gara euskaldunok hitz egiteari guzten. Hor, ja, aurkitzen duzu, erantzun bat, eta ni saiatu naiz erantzun hori ematen. Hemen, eta hori da eskema bat, hori erantzutera datorrena, ez da. Eta Hartzi ikusten nion azerka, bere garaian zentzua eta izango zuen horre, baina, ikusten nion azken batean zen, lehen esan dituana. Azken batean, gure hizkuntza horrela ikusita, hain hau ikusita da, azkenean, geure buruari botatzen diogu errua. Eta hori izaten da sentimentu hori paralizanteena, errua. Errudutasunetik ez da sortzen dinamika handirik, ez da sortzen energia handirik. Nea kulpa bat, baizik. Eta hori, errua ez duzu barkatu, gu gara egoera historiko oso gaizto eta oso violento baten ondorengoak edo. Hemen dut. Zuen bere, zuen eta euskal. Zuen iritziak eta gauzak esateko edo puntualizazioak edo ongit horri modesto, behar dut ez dara. Kezkatuta gaude batzuek, besteak batez. Batzuk bai. Hizkuntzaren hauntzia oso gauza importantea da. Oso importantea da, herrialde guztientzat.
nazio guztiek limatzen duten gauza, lehenengo gauza hizkuntza da. Nazio estatua daukatenek, eta indarra, eta botere ekonomika daukatenek, eta zaintzen duten lehen gauza hizkuntza da. Eta halako garrantzi eman zaio mendetan zen, halako dirutzak xautu dituzte, ni hartzen naiz baita ere entzuten, batzutan gure artean, eta idazten dutenen gan, eta beti, esaten duten beti gure hizkuntzarekin bueltak ari garela, eta hain garrantzitsua dela gure hizkuntza, eta batzuek esaten dute, gure etakoek esaten dute. Baina izatio, baina nola ez da izango garrantzitsua? Zure etxaia izaitu esaten zein garrantzitsua hizkuntza, begira nola saiatu denik, saia zenbat mendetan, zenbat inversio, zenbat bitartiko, zenbat tresna jarri dituen, zu hizkuntza hori abandona dezazu, eta horretik entzara konturatzea zen garrantzitsua den hizkuntza. Ikusten ditut batzuetan oso reakzio txetelak edo, nolabait, esatuetan gure jendearen artean ere, teoriaz hizkuntza lantzen dutenak, hizkuntza horretan idazten dutenak, eta esan daitez, bukaren botakan ustez adibideo uste bide txandun batero esan dekela euskalduna eta ez altzate zehazte diru soitzen eusko jaurlaritzaren zuen euskera eskuntzitzen izan partidak eta abe eta tal, nolabait hori botatzea idu ez euskeran nolatan gastrolegen hainbeste ditu ez beste behar batzuk egon garrantzitsu eta modeloan eta ustea dira altera dijo Espainiko Estadoek Institutos Bermatesen zenbari izan zegoen munduan zehar Japonen eta zerren bat eta estatu murriztu da pixka bat, urte batzuetan 110 milioi euro Cervantesak izan du aurreko urte. 110 milioi euro. Estatu batek bere hizkuntzie zauta babeste horien berdintzat Espainia, Frantzia o Inglaterra inok ez dut bankatzen hori zer legitimat ez da kuestionatzen ez estatu batek ez ditu kuestionatzen beste estatu baten erabakiak. Baitut bidatu ikusan duzun honetan Frantzian oso zoriontsua du, 2 Nobel izan dituzte pasan urtean, bata literaturako eta bestea fisikan edo izan duten eta hori zetorren propaganda, ¿quién dijo decadencia? Los que cuestionan el ocaso de una potencia intelectual que hunde y libró el mundo, izquierda hau. Eta esaten du, Francia tiene una constante, el apoyo físico a la cultura nacional. Hora aipatzen du nola lan izan zen kultura ministroa da oso ezaguna Frantzian, gero aukeratu dut, Jacques Lan, ezta? Eta sartu zenean beha ministro, ikusi zuen Estadoak 2006 milioi franko gastatzen zituela. Kultura eta hizkuntza apoiatzeko, 2006 milioi franko. Eta gutxi ditu. Eta 5 urtetan seikoiztu egin zuen kopuru hori. Seikoiztu. Hau da, kultur politika, hizkuntza politika lingüistiko hau da. Seikoiztu egin zuen, eta guain Brasilek ere guain nola izan duen mundiala eta laizter olimpiada, eta Brasilen ere egon da alako zea bat. Eta duela 2 urte zetorren testu bat, Babelian esatezu bai, liburuen edizioa Brasiletik kanpo oso eskasa da. Brasilgo liburuak, handikan oso eskasa da. Eta isolamendu horretatik ateatzeko, Brasilgo gobernuak jarri du martxan una millonaria cruzada de promoción. Escritores y literatura. Esaten zuen, concursos literarios internacionales y apoyando la traducción y reedición de obras. Brasil no quiere ser potencia económica, también cultural.
una millonaria, promozio millonario bat, bertako hizkuntzaren alde, bertako literaturaren alde. Halo, horrela egiten. Zaten alde. Eta honen ondoan, esaten dena, bai jaurlaritzak, bai gastau dituz, baki, 4 milioi euro, eta, jode, Brasilien 1.000 milioi, eta Frantzian 1.000 milioi, eta Espainian 1.000 milioi, denetan. Hane dut argumento hori, ez da argumentoa gure erabiltzeko kontrakoa bezik. Esan berko lukete, zuek euskaldunok zer gutxi gastatzen duzuen, kulturan, eta euskeran, ez da? Jode. Gero, Lorea Agirreke hau salatu izan du, alegia, gaztelera, espainola ere, subentzionatua dago, Euskal Herria. Baina, modu, zitutu batean, adibidez, Basque Culinary Centerren exigitzen dira bizkuntza eta espainola eta inglesa. Eta hor, jaurlaritzak 6 milioi euro jarri zituen, 6 milioi euro hien joan dira espainola promozionatzera. Edo, udaletxe guztietako, lege ediktoietan daude espainolez. Batzuk eskolaz daude, ez negez, baina espainolez daude danak. Bat herriko puta gaina legez. Hor, subentzionatzen da baita ere, espainolaren presentzia udaletxetan, lehenetiketan. Edo ETV biri baten zaion milionada, ETV bi, espainolez da, gutxutxi. ETV dauka gutxura bera, 110 milioi euroko aurrekontua. EITB, talde horrek, talde komunikazio talde horrek, Euskadi Irratia, bat beste, gutxu gara bera egin izte, 110 milioi hola dauka. Eta, nunbaita irakurroan ez, ETV bik iresten du, horko euneko 80 edo, aurrekontu horren 80 dikoa, espainola bultzatzeko ETV bin, ETV bateko sodiru gutxi, pasotzen du. Horrak da programazioa oso txarra, ETV batean, eta da errepikatzen den programazio bat, ezer berri gutxi daukana, eta dana produkto enlatadua. Marrazki biziturak, kamara okulta, futbol partidoak, segunda bekoak, eta hola, enlatadua da dana. Produzio propioa, eta ja beste dinamika bat daukate programa erakargarririk apenas ez dago ETV baten euskarazkoan. Dena, bideratzen da, dirua, gehien txuena ETV, bira. Hor ere ari dira, espainola. Engo bagenu, zerrenda bat, espainola jatzotzen ditu subentzioena, Euskal Herria bakarrik, edo Euskal Autonomia Erkidego bakarrik, izango litzateke, segurazki, Euskararena baino lauko hitza, izango litzake. Baina, datu horiek ez dira ateratzen, eta gure politikoek, eztabaida parlamentarioetan ez dituzte erabiltzen, dituzte esaten, ez ditugu entzuten, ez dira zabaltzen ideia horiek gizartean. Eta hori ere bada politikoen egitekoa, gure aldeko ideiak zabaltzea gizartean. Zergatik duke Katalunian katalanak asko egoera hobea hemen euskeratan? Hori ez dakit seguru erantzuten. Hori izango da lehen didatorren emeretziaren mendetik, eta esan izan da burgesia katalana beti, katalan zale izan dara eta bat. Baina ez dut behiko zehazki izagutzen. Kataluniako evoluzioa. Euskera inguruko hizkuntza guztietatik hain desberdina izate egitura kalte handi batean pentsatzen dut, ez? Guretzak kalte garrena. Ez dut ustenik, kalte... Neurri batean, lehen hiri fotazitazioan datuetan batuan 1980ko immigrazioa etorri zanean, Espainitik eta zenbat biztanle gauden Hego Euskal Herrian eta zenbat espainol etorri ziren bertara bizitzera eta esanguratsu gara ere. 1.440.000 inguru bizi gintuan. 1.440.000 inguru. Eta ia 500.000 etorri. Eta haietatik zenbatek ikasen zuen euskara, zuk esan dezuna, hain hizkuntza desberdina izan da, 1,2 bakarrik. Lehenengo belaunaldian, etorkinen lehenengo belaunaldian, 1,2 bakarrik ikasen euskara. Eta neurri handi batean, erdera eta euskara oso desberdinak dira. Orduan horrek ere Katalunian diferentzia handi horiek ez dira.
datuak horiek ditu, 60ko eta 50ko espainolak eta Nabe. Betza, etorri zitzaigun eureko, 33a, torkinetan, Goita mailua. Eske zifra horiek dira ikaragarriak. Edozein naziok aguantatuko dituzkena, etorkin zifra horiek dira. Guk ondoen egoeran egun da. Interesante hori, eguneko biak bakarrik ikasizte. Nengo belaunaldian, Ni uste dut badaula ez bakarrik nolabait hizkuntza desberdin izateakun beste kodigo batzuk eta dauzke eta ikisteko, mundu guztixek, ni neu mundu guztixek ez dauke erreztasun berdin ezea hizkuntzek ikisteko berdin da euskerie o inkluso beti frantzesarez jende batzuik kostoik ezaguzea beste hizkuntza ikistea. Baina hortik aparte euskeria eta ni uste dagoela zer beste nolabait beste apellido bat, igual hizkuntza estatala eta ez dagoela eta da, ez da hizkuntza per se da, lengua autonomika, ja gutxietzen bezala, ez? Nahi bat emak ikisi eta ez bat emak ikisten, ez da ezer gertatzen. Dauke horako bigarren mailako kutsu bat edo... Beste estatus bat, ez da, bigarren mailako estatus bat. Derrigorreztek eta beharrezkoa ez. Ez da behar, klaro. Historia eta hizkuntza batek egizaken ezaguarri txarna da beharrezkoa ez izatea, zauduen lekuan moldatzeko. Alemania joteko Alemania ikasi bertan, lan ebezu Alemania ikasten dute gazteek, ez? Austriera ikasten dute, Norvegiera ikasten dute, eta lan iteko. Hori, hizkuntza dauzkalako, bi izaguarri, hizkuntza da integratzeko tresna bat eta marginatze funtzio bat edo bakoa, hizkuntza batek, leku batean, hango hizkuntza ez katina marginatuak geratuko baldin bazara, orduan ikasiko duzu. Ez bazara marginatuta geratuko, igeri ingo duzu, hizkuntza hori jakin gabe ere. Eta bi funtzio horiek baneatzen ditu hizkuntza integrazioarena eta marginazioarena. Eta gureak ez du aski indar bi funtzio horiek gizartean martxan jartzeko. Euskara integratzeko oso beharrezkoa ez da, eta marginatzeko behintzat ez du balio inor marginatzen, ez da inor marginatua sentitzen. Garri inguru zehaz batzuetan, nire lagun hauek eta barbako. Eta hori handolat kuadrile baten banikudan, euskaldun danak jazteko gandera zehaztako. Kopuruia, ibazki da. Baina hori espainolaren pensamentua. Bai. Erraxagoa da sei galdatzea hizkuntza, batek galdatzea baino. Baino. Osea, minoriak agintzen dio maioriari. Eta guk, jaso dugu. Eta horrek uste dut zean irakurri zuen testu hori, oharkabeko menderakuntza. Joño, batek galdatzen digu 10 euskaldun hizkuntza. 900 misionero galdatu zuten bezala milioika indio hizkuntza. Azken batean, rol horiek errepikatzen dira historian zehar, zu jasotzen duzu. Nik justu kontrako egin nuen, nik Galizira joan nintzenean, hango neska batekin dagoar, eta han ikusten nuen denek gallego egiten zutela, eta nerekin erderaz hasten ziren. Eta nik justu pentsatu nuen gauza logikoena pentsatu nuen. Errazago izango da, ni aldatzea, 10 hauek aldatzea baino, logikoagoa izango da, hori ikasi dezadan gallegoa. Honekin aitorri arrazoia emango dut. Gallegoa ez da zaila ikasten. Eta nahiko erraz ikasi nuen. Eta zintzen gallego zitzen. Amaitu zen problema. Bestela haiek aldatzen zuten hizkuntza nigatik. Jodenik, erraxagoa da batek aldatzea, baina hemen kontrakoa geratzen da. 10 aldatzen dute, batek ez baldin badaki euskaraz.